Bale, Idoia, orain itxi begiak. Holan? Ba, gustora nago hemen eguzkitan, Zabaldu begizek. Haupa. No. Ondo? Posta nasua, zegotie? Bai, sorpresa. Zegaitik elegi duzu hau lekue. Hemen jonen lehenengo aldiz publikoen aurrien nire kantuek Donostiko Iazaldi zen. Eta justo gainera estenatoki zegoen hemen arutze begiro, izen zan tal cual. Letra ber. Ez diabetiko garaionena. Ninguen super urduria ezagutukot beste pertsoni ez da iberda batina. Ja, entzun dozura gota eta areales. Ya está, ya. Arearen ostean datore kaitza. Uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabian. Musika sortzen, oindala 5 urte hasi nintzen. Zozer piztu jaten hor. Eta lehenengo abesti zekizuni izatezu, joño, abesti osoan jot, ez? Zu hasi zitzen nien zelan euen musikaren industria, Euskal Herriko panorama musikala. Euskal Herrien olitu beti izan zen, ez? Heavize edo punkize edo rockerue edo espresio askoko musiki sartu. Aberastasun bete guen hemen Euskal Herrien izugarrezen. Punkize era batera gaztezan, heavize beste era batera gaztezan, hori izan sasoa aretako apurbete etiketa moduen. Beha bai nipik guztu eta apurbet mezkletan joan dela, eta ja beste leku batera joan dela musiki. Bai, eta genero horrek nahazten, ez? Pop folk, musika elektronikoen be indaue, folkloriaz be horre... Bai, jode, jogo asko. Bai. Polite, Logizu, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Zeintzuk dira zure referenteak, ezta? Ze galdera zaie eta zenbat itzen da. Bai. Nire erantzune beti da ez dauketela referente bakar bat, aitak Pink Floyd, Beatles, bai, ez? Gure referentiek. Bai, kopizetan, zabiz, orduen ja. Hori. Eta ama beti izen da kantautore, Silvio Rodríguez, Sabina, Serrat. Pink Floyd nik asko entzuten, nik pinak itxera zen klasera Pink Floyd entzuteko. Bai. Roddy Piper, edo Led Zeppelin, edo Rollinek asko guzti zinatez. Autotunie zure garaizen zer? Autotuni zer dan bez. Gure sasoien edo ondo kanteu, edo txarto. Nik disko berri zen jasartu dute gauzaren bat, Holan... Bai, gututxo bat. Aprobatxo. Bai, probeti harren eta azkenien, Askotan galdetzen dut, ze sonoridade haukon euskerak ulertu barik, ez? Gustauko jaten entzutie, kanta bat euskeri ulertu barik ezin dut, baina apurrat kuriosidadez, ez? Bai. Eta jentiek esaten duzte sonoridade politxera dukola, eta folklore, zer da folklore, zer da... Bai, Claro. Berbenan zura bestizik joten badabez, seinale folklorien sartzen zauzela, ez? Zure kanta asko egongo die, Romeriza, zordinetan, Batzu, zurik egongo die, tranquil. Aitortzen du, izan zarela bizitzaren onena, baina orain, baitiaren bainoen aska gaitezan.